astelena izen zen. Da jente asko Gerniken, jente asko Gerniken. Hande plazara joateko. Pues Gerniken plaza handi zaitxe zen orduan. Astelenetan, oin be bai, beha orduan handi zaba. Da, zerak, handrak, ilge, dastoak etzabakarrik. Guri jauzi egon 8 metrora bombia. Armia bota ban, gure egon zan pinuari errama kendute dana jauzi egon ganera, belarrile, eutze, eusbe, da antxe, lau lagun egon gina azpizien, da, jo, nio. Hene handik pasetazkin abioiek, hene, urre urretik. Da, gu baino apurtzuetan, berau, argola azpizien onzien, Baden bila, da 8 zienan. 8. Da, handik arbola azpilik esatezkoen. Ubiek ezin zirkinik egon geldi, egoa entxe bilo. Geldi bardatxuan azpilen, hori xedekot gogoan. Betorte ziren behatzi, joate ziren. Beste behatzi etorri, joan. Bota. Adana, da, negarra ez, errezetan, bueno, zan, gabera gaututo, ja. Bai, gaututo, ja, kabeza nien, ja, garrik zuten eusan da. Gero terren du nien, aizen za kuadrua. Zututo erre justitze. Negarra, zarata, ikusi zuen nire familia, ikusi zuen nire nebak, nire iztek, dana negarra esan.